Eta zeba lortu zuen, zein da, zebea da, zagoetan lortu. Zotantzak egamotan, bere aldo gerokin, goitik notazia, alda aurrea behira, ez basoa ez gora, eta noski, basoa. Ondo, hemen elimoien berdina baratatuko da. Eta besterik gabe, finalista ditutugu. Bat aldakau askatasuna plazan, Anarta Izpurua, etorri bezale! Beko etxea, etorri! Eta bera tabenean, Anarta Arregi! Izandako dira, Anartea, tengo que ir a la sur. Beraz, badakizutera bat dekora zurtua, baso bat, botik erekin, eta gara gortu zaten. Joseba erretu da, aurrena. Horte Joseba da! Eta aurten, hirugarren, Olatz Arregi! Garo bat osatzak, osatza arreño etetik hausak! Eta horrena, iaz bezala, baina merezita, ikusi zen nola botatzeu, Anarta Izpurua!